Gure lehen gonbidatua aski ezaguna da, Maitane Urbieta kirol esataria da, non Euskadi irratian Realaren golak kantatu eta partiden kontakizuna egiten du. Eta Europako Ligan lan hori egiten duen emakume bakarra da. Gurekin da Maitane Urbieta. Kaixo Maitane, arratsaldeon. Maitane, zenbat urte daramatzazu dagoeneko Euskadi irratian kirol esatari modura? Jarraian, azken 2008-tik, 13 urte. 13 urte? Bai, Badira batzuk. Sintonia honekin, lotzen zaitugu askotan, zenbat asteburu, zenbat arratsalde 3 erregen maila saioan, ezta? Bai, azken 13 urtetan, 2008-tik, etenik gabe, 3 erregen maila saioan, asteburua joan eta asteburua etorri, ez gaude kexatzeko, gustora jarduten gara. Gogoratzen duzu lehen emankizuna? Lehen emankizuna? Ikusten zaitu, hau. Ez, burutxarrekoa naiz ni, momentu on asko dauzkat, baina lehenengoa zein den ez daukat gogoan. Baina zure ahotsa entzuten dugunean horrela irudikatu behar zaitugu, ezta? Orain horre irudietan ikusten zaitugun bezala, ezta? Oraintxe estudioan, oraintxe futbolzelaian. Bai, aurten ikasturte berriari lotuta, tokatzen zait Realaren neurketak egitea, horixe izan da, azken urteekin alderatuta izan dudan aldaketa, ze gainontzan orain, Realak jokatzen ez duenean, 3 erregen maila saioa zuzentzen dut, eta bestela Realak neurketa baldin badauka, orain Realarekin batera eta bestera. Eta erosoen zer sentitzen zara agian, futbola komentatzerako garaian? Edo... Egia esan, bietan aritzen naiz gustora, niri irrati asko gustatzen zait, saioa zuzentzak ere baduka bere pizgarri hori, ez da ez? Azkenean gure lantaldean giro oso daukagu, eta batarekin jardun eta bestearekin jardute asko gustatzen zait, baina, zuzenekoak eta futbolaren kontaketak, ni gainera Reala bizi egiten dut, eta Realaren neurketak ikusi alizatea, eta hori entzulei transmititu alizatea, ederrako, ederra da, gauza handia da. Reala aipatu duzu aurten Europako Ligan Reala jarraitzen ari zara. Jota zu, ara eta ona, haz esperientzia, ez da? Bai, egia esan apostu hori iaz hasi ginen, bidaiatzen, kanpoko bidaietara, Napolin eta Turinen izateko aukera izan nuen, eta aurten apostu horri jarraipena eman dio etxeak, eta aurten sortea daukat neurketak kontatzeko aukera daukadala. Eta bai, esperientzia ederra, Indobenen izan gara, Grazen egon gara, eta hurrengo geldialdia Monakon izango dugu. Eta pasaren astean, Anoetan bertan, jokatu zuen Realak, bana berdindu zuen, eta guk baitugu irudiak. Honelaxe kantatu zenuelako berdinketaren gola. Zalen ausporik, babesik ez du falta behintzat, talde txuri urdinak, erdirak eta buru Zubeldia esan, gol! Hori indarra, hori. Hori da bizitzea, Reala bizitzeak ematen duena. Segi, Segitzen du, bai. Realaren elastikoarekin estrenatu da golegine moduan Europan da, hauxe nahi genuen, hauxe da bidea neurketa iraultzeko, 53. minutuan, Realak bat, Estungrazek bat. Etzen posible izan, neurketa iraultzea, barnakoarekin amaitu zen. Etzen posible izan, baina Maitane, zure burua horrela ikusten duzunean, denak emanda, jari horrekin, nola ikusten duzu zure burua? Ez zait gustatzen nire burua ikustea, ez. Entzuteare gogorra egiten zait, ez, gogorra egiten zait, nik aukera baldin badukat, ez zait gustatzen nire burua entzutea, eta ja entzun eta ikustea, eta gogorrago egiten zait, baina, gero jendeak esaten dizu, ez da, ze ondo ez, zenbat transmititzen duzun, eta azkenean, jendeak esaten duen horrekin geratzen zara, horrek betetzen du bat. Maitane, azkenaldian, zure ahotsa entzuteaz gain, zure izena ere entzun dugu albiste bihurtu zara. Bai. UEFak nabarmendu egin duelako, zuzarela Europa Ligan lan horretan ari den emakume bakarra. Bai, Eindhovenen jakin nuen albiste bat izan zen, beste kazetari batek, Radiomarkako Jon Kuezbak eman zidan informazio hori, galdera egin zuela UEFan, eta bai, Europa Ligan antza ez dago beste emakumerik.
Eta, bueno, bat baino gehiago etorri zaite horregatik zoriontzen, eta ez zait iruditzen niri zoriontzeko ezer denik, ezta? Altura hauetan hori notizia izatea gogor xamarra egiten zait, batez ere guk normaltasun handiarekin hartzen dugun kontua delako, eta ikusita, bueno, gure muga txiki hauetatik kanpo ez dela inoikoa, zer pentsatua ematen du kontuak. Normaltasuna handiarekin diozu, Euskadi Irratian eta zuen kirol erredakzioan hori gauza naturala delako, ezta? Bai, ez delako begiratzen emakume ala gizona izan, hemen gure redakzioan gaudeno kazetaria gara, eta gauza bat egiteko balio duenak, balio du beste edozer egiteko, eta bai, gurean, baina aspalditik, normaltasun handiarekin izan da, ze ni orain hasi naiz galaren neurketak ematen, baina 2015ean ere izan nuen aukerarik, aurrez ere bigarren mailako neurketa batzuk kontatzea egokitu zait, eta gure redakzioan sartzen diren gazteek ere izaten dute, emakume gazteek ere izaten dute horretarako aukera, eta guretzako ez da notizia. Beraz, etorkizuna badago, Maitane? Noski dagoela, bai, emakumeak badaude, kazetariak, esatariak badaude, eta espero dut gauzak aldatzea eta ateak emakumeentzat ere zabaltzen joatea. Maitane, zeuk esan duzu, Anoetako partida etzela posible izan irabaztea, eta zen mina egiten duen gola kantatu, eta gero ez estatzeak, ezta? Kusiko dugu hori, momentu hori. Denbora nahiko erdirak eta bikain bat egin eta baloia sareetara bidaltzeko. Januren erdiraketa. Ez da txarra Merino, gol! Jokoz kanpo! Ez du balio, Marrazainak banderatxoa jaso du. Ai ama, hau da pena. Baloia sareetara bidali du. Luzapenean errealak, baina jokaldia balio gabetuta. Ederra. Olako delitzaizu, agian irratian esan ezin den hitzik atera, kakazarra edo, beste hitze bat zaizu ateratzen? Barrutik pasatzen zaizkizunei horrelakoetan ai ama ateratzen zait beti amarekin akordatzen naiz. Eskerrak, ez da, ordezko bat jarri badezpada, beste edozen gauza ateratzeko. Bai, egia esan, neurketa horretan, zori izan zen azken minutuan, hori eta gero partidua berehala amaitu zen, eta realak izan zituen 19 korner alde, ia 30 jaurtik eta egin zituen atera, eta bana amaitu zen partida, eta orduan neurketa amaitu zenean izan zen horrelako beraldi bat ikaragarria, eta bai, momentu hori, hortxe dago. Nola prestatzen duzu neurketa bakoitza? Batez ere orain Europan jokalari ez ezagunak eta datu gehiago ere badirelako kontuan hartu beharrekoak, ezta? Bai, baina funtzionamendu azkenean nire kasuan antzekoa da, hartzen dituzu taldeetako plantillak, jokalariak zein diren pixka bat aztertu, non jokatzen duten, aurreko partidetan pixka bat fijatu, ze amaikako erabiltzen duen, entrenatzaileak ze jokamolde edo ze nola bideratzen dituen neurketa pixka bat ikasi, datu batzuk hartu, eta gero azkenean ikusten duzuna kontatzea da. Dauka horrelako misteriorik. Eta nazioarteko jokalarien abizen erraz-hoiek, Maitane? Azkena Austriakoa izan zen, eta gogoan daukat, hegazkinean, Txemauliden, Radio Euskadiko lankide eta biok, hegazkinean 3 orduko hegaldia, eta biok ensaiatzen joan ginela, arek alemana eta pixka bat ni baino gehiago kontrolatzen zuen, eta arek esaten zidan, horrela esaten da, eta joan ginen bidai guztia izenak eta errepasatzen. Erretransmisioetan, kontakizunetan, gorputza asko mugitzen duzun horietakoa zara? Gesto asko egiten dituzu? Hor ikusi ditugu mailari kolpeka. Bai, gesto asko egiteko, nahiz hitz egite makarrik ere, bai, ez neurketa kontatzen, saioa zuzentzen nagoenean ere, eskuak eta bai, banaiz gesto asko egitekoa. Eta horrela badirudik gehiago transmititzen dela, ez da gehiago iristen dela hotza edo lagundu egiten duela? Bai, niri lagundu egiten dit, ez da egit, bai, martxan egoten edo, bai, tensio puntu horretan egoten, niri gorputzak lagundu egiten dit. Ez dakit ideia gustatuko zaizu, baina nik hor bideoa ikusi duan bezala, hau izan daiteke zerbait berria, ez da? Horrelako futbol esatariak komentatzen ari diren bitartean bideoa eduki, eta jendeak ikusi dezala nola ari zareten komentatzen. Bai, nik uste gero eta gehiago egiten den gauza bat dela, guk ez daukagu ohitura gehiegirik, nik irudi horiek grabatu nituen, hemen Maiderrek eskatu zizkidalako, baina berez ez daukagu ohiturai, baina egia da gero guretzat ere, oroitzapen polita direla, eta jendeari gustatu egiten zaizkion kontuak direla, ze gero sare sozialetan eta zabaltzen baldin badituzu konturatzen zara, izaten duela arrakasta eta jendeak gustora ikusi eta entzuten duela, bai. Kirola esatari batek etorria handia behar du berez? Behar du. Azkenean,
entzuleari berak ikusten ez duen hori kontatu egin behar diozulako, ez da hemen bezala irudien laguntza daukazula, irratian ez dago irudirik. Zuzara entzulen begia, eta orduan zuk ikusten duzun guztia kontatu behar duzu, eta saiatu behar da, alik eta detaile guztiekin kontatzen, ez da? Eta bai, horrek eskatzen du etorria izatea, eta kontakizun batean gainera, eskatzen du akaso abiadura ere, bai, ez da? Pixkat emozio hori edo tentsio hori etxeetara sartzeko, uste dut eskatzen duela erritmo pixka bat. Eta orain erritmoan, Europan zer bidaiatzen ari zarela? Zer giro topatu duzu beste futbol zelaietan? Zer sumatzen da? Zer bizitzen da? Estimatzen dena da berriro ere armailak beteta ikustea, ez? Iaz Napolin eta Turinen jenderik gabe izan ziren neurketak, eta hau konturatzen gara benetako futbola dela. Eta nik esango nuke giroa, futbol zelai guztietan antzekoa dela, ez da? Zaleak euren taldeari animatzen, eta kontrakoa kikildu behar denean, txistuka, presionatzen, uste dut giroa antzekoa dela, egia da estadio guztiak ez direla berdinak, eta handiagoa izan, txikiagoa izan, sortzen den atmosfera hori alda daitekeela, baina giro antzekoa da. Eta orain gu gainera hemen etxean anoetan daukagun giro horrekin, ez daukagu beste inoren inbidiarik. Horre lagundu egiten du, ez da? Maitane, zein da zure ametsetako partida kontatu nahiko zenukena? Nik gustora emakumezkoen tituloa kontatzeko aukera izan nuen Realarena, eta gizonezkoen titulo bat gustora kontatuko nuke, bai. Hala izan da ella. Hala izan da ella. Maitane, gu gogora ekarrena izan dugu zure, zure gol mitiko bat. Badakit behin baino gehiagotan entzun da ikusi edo behar izan duzula, baina hortxe dugu Maitane Urbieta. Igor Martínez de Leza ere atzean teknikaria hortzen nuela. Haura beste lan batzuetan zegoen, eta ni buiak hasi nintzenean, berehala etorri behar izan zen, hori da. Hotsari hor neuria jartzera, ez da? Hori da. Hori izan zen Erreginaren Kopa Realak, Erreginaren Kopa irabazi zuen gola, ez da? Hori da, lehen gola, Kianak egin zuena, berdintzeko balio izan zuena, 2019ko maiatzean Granadan jokatu zen final hori, eta gero etorri zen Naikarirena, garaipena, titulua eman zuen gol hori. Egun benetan bikaina, profesionalki ere, esperientzia zoragarria. Eta Maitane, etxean zer diote? Entzule fidela dituzu etxean? Bai, nire semeak orain urte bukaeran 6 urte egingo ditu, eta orain edozein bazterretan gola kantatzen ibiltzen da, ama bezala. Benetan? Bai, benetan. Alabari, andereñoa jarri zion, Baleiken Zumaiko aldizkarian berriak egindako elkarrizketa baten ostean, nire gol bat jarri, eta gelan jarri ziotela, eta nire gelan esaten dute erotuta zaudela, ez bui, eta horlako kontuak esaten dizkidate, eta gero etxean, ama oso realzaleak izan dira, etxean betidanik, nik azkenean hori txiki-txikitatik transmititu izan dut, aita ekainean hiltzitzaigun, eta pena hori, aitak ezin duela hau bizi, baina orain ama dagor, eta amak jarraitzen ditu neurketak, eta badaukate meritua, askotan irratiz entzuten ari zarela, sekulako atzerapenarekin entzuten da. Gu kontatzen dugu akaso jokaldia 10 segundu lehenago, eta ez da erreza, telebistaz ikusi eta irratiz entzuten egotea, eta badaukate meritu hori egiten dutenek. Hori ere edera izaten da, irratiko golak lehenago etortzen dira, eta biak bizospatzeko aukera ematen du, ez. Bueno, Asteazura goaz, Asteazuko familia, Arratsaldeon Nerea, Eiger eta Aetze. Maitane entzun da, haze pasioarekin, ez? Kontatzen dituen futbolari buruzko kontuak eta bere esataritza lan horiek, ez da? Kaixo, Arratsaldeon, ala da, haze hautsa eta haze bihotza, Ze hori antzematen da barru-barrutik ateratzen zaizula, Maitane, eta nola bizitzen dezun, da egia esan ikusgarria,
Gustamate. Unik uste futbola gustatzen etzaio nahi ere, engantzatzen diozula. Hau goxo, baina era beren ze karakterrarekin eta, bai. Gustamate. Neskak, adibidezuk baduzu zerbait galdetzeko Maitaneri? Bai, galdetu nahiko nuke, zure ahotsa nola gelditzean partida bakoitza eta gero. Bueno, batzutan ukituta gelditzen da, Egi esan, ibili naiz, derbiko astean Atletiken kontrako partida horretan estarriz nahiko larri iritsi nintzen, eta bukatu justu egin nuen, baina tira, nahiko ondo aguantatzen dit, Momentuan behintzat, ez gaude, eta gainera Realak orain neurketa asko jokatzen ditu, eta askotan astean 3 partidako asteak izaten dira, baina ondo esango dugu. Parranda bat egitaren parekoa gutxi gora bera, ezta? Bai, Ondorioak geratzen dira hor, ezta?